nator, proiektu esiko honetara, eta hemen aurkeztu duguna izan da, udazkenean aurkeztuko dugun kuadernoa zuri antzerki lanaren proiektua. Horren gainik gatoz, eta ineguna da, horren gainin daukagun proiektu baten aurkezpena, Baso-eskola izena du. Ezkero ez egin zidaten elkarrizketa bat irratian, eta orduan parte hartzen dut bai irratian. Horretan, partekatzen ditut nire pentsamenduak, eta interesgarria ikutzen zain. Horten ere, irratsaio bat egiten dut musikarena. Zergatik, musikaren bidez asko ikasi dutela. Proiektu honekin egiteko asmoa daukaguna da estreinaldiaren aurretik Hernanin nolabaiteko sorkuntza jardunaldiak osatu, gure helburua delako estreinatu aurretik antzerki obra honen tripak erakutsi, eta zertarako helburua izango du ikusle komunitate bat sortu, eta ikusle komunitate honekin partekatu antzerki baten tripak zeintzuk diren, ezta? Eskola basoan, aire librean, umeak 3 urtetik 6 urtea ezteko eskola proiektu berritzaile bada, eta proiektu hau nahi dugu baina ez hori nahiako bakarrik izatea, baizik eta tolosaldea irekitzea, eta aurkeztu duguna da, zer dan proiektua, zer dan baso-eskola bat, zer ibilbide dugun azkeneko urte terdi honetan baso-eskolako proiektua aurra pausoak eman ditzan, eta guain, zein helburu eta ze asmotan gauden, eta helburua asmoa da 2016-2017an horren gainen baso-eskola bat irikitzea. Bigarren helburu asmoa da esperientzia piloto hortatik abiatuta baso-eskolan inguruko programazio bat idaztea, inguruko ikastola eskolak ere antzeko esperientziak gure moduan beste modu batean jartzeko aukera izan dezaten, eta helburua eta asmoa da matrikulatu, umeak bildu, eta esan bezala horren gainen proiektu ilusionagarri, proiektu zoragarri hau datorren urtean, datorren kurtsuan martxan jartzea. Kudeiak eta zeukaltaritzako kompetentziak hobetzen joateko. Gure baloreak,